Egia da kirolari jarraipen psikologikoa eramateak, errendimenduan edo beste gauzetan ongi egingo diela, baina uste dut beste alderdietan ere haiek ondo egoteak kirolean ere asko egingo duela. Gainera uste dut ere garrantzitsua dela nola enfokatzen duzun kirola egitea, ez? Osea, kirolaren alderdian bakarrik psikologoa behar izateak ekartzen du agian kirola lehiakortasun gehiegi batekin jorratzea edo ongizatea ekarri baino zeozer negatiboa ekartzen duela, orduan agian ere kirolari beste esan nahi bat eman behar zaio. Baina, modu integral batean agian beti landu behar da ez, gorputza eta burua, esango nuke. Niretzat garrantzitsua da pertsona horren konfiantzan lan egitea. Zera, askotan hori, azten zaigu jende horrek asko entrenatzen duela, batzutan bi alderdi daude ere ez, bakoitzak bere buruarekiko ondo egoteko kirola egitea, edo lehiakortasuna sartzen denean, lehiaketak eta bar. Hor faktore ezberdinak sartu daitezke ez, baina uste dut oso garrantzitsua dela bakoitzak bere buruarekiko konfiantza hori garatzea eta guk hasieran izan gaitezkeen ahots hori gero haien ahots propioa bihurtzea. Uste dut hemen garrantzitsua dela beldurraren aurrean hartzen ditugun jarrera pixkat aztertzea ez. Beldurrak ditu 3 aterabide posible, pixkat blokeoa non ez dakit zer egin eta ez dut ez aurrera ez atzera egiten, saiespena dela, hau beldurra ematen dit hortaz ez dut egingo, edo egoerari aurre egitea ez. Kasu honetan, beldurra diodanez sufritzeari edo zerbait gertatzeari lehiaketan zehar edo karreran zehar ez dut egiten edo beldurri daukat buruan une oro ez, baina kontuan izan behar dugu, beldur horren aurrean saiespena aktibatzeak aldiguna kendu, sentitzen dugun gaizki egon hori, baina aldizkigu kendu karrerak eman ditzaken beste gauza onpila bat, ez? Orduan nire gomendia da animatzea, beldur horrekin gauzak egitea, bai kasu honetan korrika edo beste kasuetan beste jokaera askorekin beldur horrekin gauzak egitea, zaintzea, entrenamendua ez bakarrik izatea fisikoa, baizik eta psikologikoa, lehenengo galderetan esan dugun moduan, eta gehien bat disfrutatzea.